12. futbol txapelketa daukego urten, ni 12 urtetan hemen izan naiz, eta urtero bezala 8 talde juntatze geha, bai inguruko kolektibok edo bai lagunak, eta azkenen egun politu bat pasatzeko partido izente jolaztu ditu, eta azkenikan zehose jateko juntatze geha. Partido bakoitzak 30 minutu irauteitu, 15 minutuko bizati, eta 2 talde tamanatu ditu, 4 talde alde baten da beste 4. Talde baten izango zian Senegal darrak, gero Bolo Senegal beste bat, Bomberenea eta Otxabi. Eta beste taldetikan, Oargi, Bomber Cup 12, hau da betian jolasten hemen ibilidanak, hasta Pistols eta Bomberenea txarangabea. Hasiera baten hasi ginen inguruko kolektibo izaten, baina claro, edadeak 12 urte pasata gero, fisiko berdina ez da baten, da pixkanaka inguruko jende desberdina izaten juntzaie, eta jendea eskaintzen juntzaigu, eta nolabait moldatu geha, imaginatu, adibidez 10 talde sortu dian baten, inditeu nasketa batzuk. Azken finean Bombereneakin jolasten ditu kuadria desberdin batzuk, eta orduan denan artean saiatzea 8 talde osatzen, denak ondo ibiltzeko. Ikustea, urtetik urtea, nahiz da jende gutxi gon, etortzen dianak gustatzea futbolen ibiltzea, eta ibiltzen diana, eta maila nahiko altua izaten da. Etxeko kasi geha jolazte pixkat, eta lehenengo partioa irazita gero, ikusi dugu, igual zeu zeitea dugu, baina gero ikusita ze talde etorri da, eta nolako dian, esan dugu, haber noaino iriztea dugu. Helburu izatea azkenen udaran egun politu bat pasatzea denan artean, inguruko jendea ikusi ez gehanak eta hola urtero juntatze gehanak hemen, zerbeza batzuk bota eta hola, kontu kontari ibili eta azkenen ondo pasatzea. Enan arteko zerbait da, azken finen hemen laguntasuna da daukegu nobena.